Etorkizuneko mugikortasuna ez dago ibilgailuen esku bakarrik. Baita hoiek lotzen, antolatzen eta eskuragarri egiten dituzten zerbitzuetan ere. Orain, erronka nagusia gure mugitzeko modua eraldatzea eta hau nola kudeatzen dugun da. Mugikortasuna berez ez baita helburu bat, eskubide bat da, behar bat, eta aukera bat gure hiriak jasangarriago, osasuntsuago eta eraginkorragoak egiteko. BRT-an ikuspegi integral batetik ekiten diogu bigarren erronka honi. Zerbitzu adimenduak, konektatuak, multimodalak, pertsonentzat eta planetarentzat pentsatuak. Nola bermatu garraio publiko inklusiboagoa eta malguagoa? Nola integratu bizikleta, trena, ibilgailu partekatuak edo droneak sistema komun batean? Nola optimizatu salgaien banaketa hiri-inguruneetan? Eta nola egin hori pilaketarik gabe, emisiorik gabe eta inpaktu gutxiagorekin? Kudeaketa eredu berriak, plangintza algoritmo berriak, hub logistiko berriak eta mugikortasun pertsonalerako modu berriak. Guzti horrek teknologia eskatzen du, bai, baina elkarlana ere. BRT-an, zerbitzu berri horiek ingurune errealetan diseinatzeko, esperimentatzeko eta baliozkotzeko lan egiten dugu. Izan ere, mugikortasuna, datuak eta adimen artifiziala integratuz bakarrik izango gara gai aurrean ditugun erronka sozial, klimatiko eta ekonomikoei erantzuteko. Mugikortasun iraunkorreko zerbitzuak. Hau da gure bigarren erronka, eta Euskaditik elkarrekin ari gara eraikitzen.